Arratsalde on danori. Buenas tardes, un día más a todas y todos vosotros. Aquí, desde la Reserva de la Biosfera de Urdaibai, todo preparado para hacer un pequeño recorrido y hablar sobre paisaje, sobre aves, migraciones y este precioso entorno que tenemos cerca de donde nos encontramos, aquí en el Urdaibai Bird Center, el edificio que veis aquí al fondo, en el municipio de Gautegiz Arteaga, en el corazón de la Reserva de la Biosfera de Urdaibai. Y al pie del humedal de Orueta, donde existen dos lagunas, una de agua dulce y otra de agua salobre, y con un entorno con una gran diversidad de hábitats que hacen que este lugar sea idóneo para poder ver también gran diversidad de fauna y sobre todo a lo que día tras día estamos intentando transmitir, un lugar idóneo para poder ver aves. Buenas tardes hacia hasta... Bueno, yo, todos los que escribáis, os mandaré saludos desde aquí a Madrid, a Galiza, aquí a Bilbao, también a la zona de aquí también. Ya que disponemos del chat en el que muchos de vosotros tomáis parte y estamos encantados además de ello, que toméis parte, compartáis con nosotros vuestras dudas, compartáis con nosotros también vuestras experiencias, ¿no? Porque es totalmente enriquecedor el que todos vosotros seáis de lugares distintos, cada uno con sus experiencias, ¿no? Estamos hablando desde Sevilla, desde Cataluña, desde Madrid, desde Burgos, desde León, desde, bueno, todo el estado. Y agradeceros por la participación que hacéis en el chat. Nosotros, desde luego, yo, sobre todo, encantado. Igual que nosotros aquí desde el Urdaibai Bird Center estamos monitorizando un poco, estamos haciendo el seguimiento de lo que es la migración de las aves en esta migración primaveral, en esta migración prenupcial, que están de lleno, cada uno por nuestra casa. Ahora actualmente mi casa, que es esta gran casa que es el Urdaibai Bird Center, y cada uno de nosotros desde distintas zonas de la reserva, compañeros míos de trabajo, seguimos activos en nuestro proyecto de seguimiento de las aves y nuestro proyecto de conservación, que para eso tenemos que conseguir datos, que es aquí desde la Reserva de la Biosfera de Urdaibai. Igualmente que hacemos nosotros, y todas las mañanas y todos los mediodías, todas las tardes, yo contacto con mis compañeros para poder conversar sobre los censos que están realizando ellos desde sus casas, ya que tenemos el privilegio de poder vivir aquí en la reserva, en lugares distintos de la reserva, además, algunos, bueno, yo mismo estoy en la marisma superior, otros compañeros míos están en la marisma exterior, lo que es en el estuario mismo, desde donde tiene unas vistas increíbles en el barrio de Canala, que se ve todo el estuario, incluso hasta las playas, casi casi, hasta la misma costa. Compañeros míos que viven tanto a un lado de la reserva como al otro lado de la reserva, o sea, del estuario quería decir, perdón. Otros compañeros que viven en el interior de la reserva, en las zonas de campiña ya cercanas en altitud A los montes que tenemos aquí, como hoy, de casi cerca de 1000 metros de altura, y entre todos nosotros vamos haciendo todos los días lo que es una imagen de lo que está ocurriendo en estos momentos, día tras día, en la reserva. Este confinamiento no nos impide el poder observar las aves y el poder censarlas y poder ver no solo el conteo de las aves, o no solo realizar los censos, sino recoger todos los parámetros meteorológicos que son los que condicionan, ¿no?, diríamos, lo que es la migración y la estancia de las aves en estos lugares, ¿no? Y exactamente igual que estamos nosotros, pues nosotros os agradecemos que vosotros participéis con nuestros chats, tanto desde el YouTube, que también mucha gente nos entráis por el YouTube, como por nuestra página web, en la que disponéis también del chat. Y os agradeceríamos que también nos comentarais, como alguna vez soléis hacer, pues en estos momentos están pasando águilas pescadoras, o en estos momentos están pasando no sé qué, o hemos visto tal, porque desde nuestras ventanas, desde nuestros balcones, por mucho que vivamos en una ciudad, sé que es más difícil, pero también la gente podéis observar todo lo que pasa en el entorno, porque las aves están en los 5 continentes, en todos los lugares imaginables los podemos ver, y nos van a acompañar todos los días, desde el mismo centro de Madrid hasta la zona más remota de los Pirineos, por lo que invitados estáis a aportar con vuestros datos también este seguimiento, tanto que hacemos desde Urdaibai como podemos realizarlo desde la península, incluso desde lugares más lejanos como Holanda, que también nos entran. Aquí tenemos una imagen bastante bonita. Es una pena que no me haya dado tiempo a sacar la foto, pero algún día os enseñaré una foto preciosa. Aquí tenemos lo que es San Miguel, Ereñozar, que es la ermita que veis aquí. Mañana creo que nos coincidirá, y a ver si podemos ver una conjunción, una conjunción bastante bonita, que suele ser la salida de la luna, que coincide justo con la ermita. La luna, que si nosotros la enfocamos desde aquí, pues se ve que ahora a las 6 y poco de la tarde está preciosa. A ver, aquí está. Vamos a observar, mira, esto no solemos hacerlo mucho, porque esto sí que lo solemos utilizar para... Ay, qué pena. A ver si me da. Quizás. A ver. Voy a intentar con el zoom. No sé yo, quizás no me dé la cámara con el zoom para poder esta preciosa luna que no creo que me dé. A ver, intentaré, pero no, va a ser que no. Va a ser que no. A ver, ¿hasta dónde puedo llegar? No, hasta aquí puedo llegar. Y pero esa preciosa luna que muchas veces, si está más hacia el horizonte, se realiza una conjunción entre la ermita y la luna y salen fotos preciosas que ya os lo voy a enseñar mañana, a ver si tenemos la suerte, ya que será una hora antes que salga una hora posterior, que la luna esté más o menos al nivel de lo que es la ermita, y a ver si tenemos suerte para poder ver eso que os he estado comentando hasta ahora. Una cosa muy peculiar que la vemos desde aquí cada vez que la luna está en estas fases. Y pues por lo que veis, ya un poquito... También saludos a La Rioja, porque mira, tampoco solemos comentar. Desde Guernica, bueno, que está a 5 kilómetros de donde estamos nosotros, Sevilla, bueno, leku guztietatik eskerrik asko danori bat egitearren, Aiangistik, bueno, nondik ez, nondik ez. Aquí desde Guernica también nos mandan una preciosa foto de los chavales con dibujos de aves, creo que, a ver si puedo verla desde aquí. Creo que es alguna espátula y alguna garza. Preciosos. Y saludos desde aquí también. Y por supuesto también comentaros que podéis tomar parte en este chat, bien, aportando con las observaciones que veáis en otros momentos del día en que no estemos en la retransmisión, ¿no? Como esos ánades frisos, o como ese macho de ánade friso que ha visto un amigo que nos sigue. Saludos también hasta Huesca. Y podéis ver hoy el día tan precioso que tenemos. Un día que las aves están disfrutando también en esta zona pegada al Cantábrico, que es la reserva de la biosfera de Urdaibai, y en el que hoy, hablando de la migración, podemos comentar que hemos tenido viento sur. Al principio era un viento sureste, en el que muchas aves todavía creíamos que iban a saltar lo que es hacia el Cantábrico, pero se han quedado justo lo que es a nivel de costa, justo en estas zonas, lo que hemos visto hoy durante el día, se han quedado en estas zonas de la costa, ya que eran vientos que, aunque iban de cola, sobre todo para las aves pequeñas, les hubieran trasladado hacia el mar Cantábrico, por lo que, hacia el mar Cantábrico, hacia el Atlántico diríamos, por lo que muchas de las aves se han quedado sedimentadas, han quedado esperando a otros vientos, a mejores vientos, para poder dar el salto. Nos mandan también una foto chulísima de cómo se ve la luna desde otros lugares, desde el confinamiento, ¿no? Yo desde esta cámara puedo decir que estoy fuera, al aire libre, aunque estoy dentro también, por supuesto. Pero nos mandan también fotos de la imagen de la luna en estos momentos. Y, si no me equivoco, desde Busturia. Un día precioso que ha empezado a salir ahora algunas nubes altas. Y, como os decía, un día en el que también, como todos los días, hemos realizado el censo, hemos hecho las comparativas entre los compañeros que estamos en distintos lugares y hemos visto que en la línea de costa, bueno, línea de costa, 3-4 kilómetros de la costa, ha habido una sedimentación bastante potente de aves pequeñas, como currucas capirotadas, mosquiteros, mosquiteros comunes y mosquiteros musicales que en estos momentos están migrando hacia el norte, hacia sus áreas de cría, cosa que ha ocurrido a 3-4 kilómetros de la costa, pero en el interior, no se ha dado el caso. El viento sur, un viento sur potente, que en el interior sopla con mucho más fuerza en estos casos que aquí en las zonas cercanas a la costa, ha hecho que se trasladen esas aves hacia estos lugares y esperen para dar el salto hacia el mar. Y aquí, chachán, vamos a acercarnos. Uy, por un momento he creído, he visto un cuello súper largo, he creído que era una garza imperial, pero no. Se trata de una garza real. Ah, no, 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 no. Una garza imperial. Mira, una sorpresa terrible ahora mismo. Podéis ver una maravilla de la naturaleza, que es la garza imperial. Lertxun euskeraz. Una, buah, increíble, es la primera que vemos durante esta temporada, o sea que hoy en el censo apuntamos una más. Una preciosa garza imperial, garza que inverna en África y que en este momento la podemos ver en directo. Ay, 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 que se me escapa. Preciosa, fijaros el cuello que tiene. Se habrá acercado seguramente al sonido de las ranas, Pero, buah, mira, con esto ya está, tarde amortizada. Bueno, siempre se amortiza la tarde con cualquier ave que veamos, pero esta, la verdad, es una preciosidad de garza. Aquí por estas zonas, bastante difícil de verla. Momento de susto, como me dicen, sí. Bueno, yo me suelo emocionar, ¿no? Me suelo emocionar cada vez que vemos algo. Y aquí vemos, buah, cómo está paseando delante nuestro esta preciosa garza imperial, recién llegada, me imagino, porque durante todo el día no ha sido posible verla. Y de verdad que no está contratado, ¿eh? Aquí nos dicen a ver si la hemos contratado. No, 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 no. Fijaros las patas que tiene y sobre todo el cuello y el pico. Me gustaría que se parara, a ver si podríamos verla en detalle. Pero una garza imperial, además, bastante... Fijaros en el cuello. Parece que ha visto algo. Me voy a acercar un poquito. Ah, no, se pixela mucho. Pero veis a una ave que normalmente suele estar camuflada entre el carrizo. Me dicen también que ayer tampoco estuvo mal la llegada de las espátulas. Por supuesto que no. Ayer también tarde amortizada. Normalmente todos los días se amortizan. Ya puede ser con una lavandera, con una garza imperial o con lo que fuera, pero muchas veces pues este tipo de aves nos hace también ilusión, ¿no? Y sobre todo cuando es la primera que hemos visto esta temporada. O sea que ya podemos, fenológicamente hablando, pues podemos decir que el 4 de abril, aquí desde el Urdaibai Bird Center, junto a todos vosotros, hemos sido testigos de la primera garza imperial que sepamos ha llegado a la laguna de Orueta. Preciosa, veis cómo se mueve entre los juncos y seguramente dentro de poco vamos a aprovechar. Aprobetxatu daigun momentutxo hau eta ikusteko lertxungorria, en euskera es lertxungorria, que significa garza roja, una preciosa garza, que al principio me ha parecido que era, por contraluz, una garza real, que también que estaría súper bien haber visto la garza real, pero esta, al ser la primera, pues la verdad que sí que hace ilusión. Aquí están esperando otra garza, que es otro tipo de garza, otra gardeida, que es el ave toro, pero le voy a decir a Felipe, que Felipe tranquilo, que hasta invierno, bueno, todo puede ser, no voy a decir nada, pero una garza esta, la imperial, que se camufla increíblemente, sobre todo en el carrizo. Suelo andar buscando las ranas y luego os enseñaré si puedo algún vídeo de ella. Primero vamos a seguir y disfrutar un poquito con ella. Que cuando está de caza, o de pesca, diríamos, porque hemos visto estas garzas comer mamíferos, micromamíferos, ratones de campo, y muchas veces cuando está al acecho se suele colocar con el cuello estirado y lo mueve como si sería el viento. Muchas veces da la sensación, me imagino que habréis visto Jurassic Park y los velociraptors, pues tienen un estilo a ellos, ¿no? Como mueve la cabeza. Bueno, se supone que también vienen, mira, aquí va a empezar a aparecer entre los juncos y fijaros, se le ve, se atisba el pico. Y a ver si vemos cómo se acerca sigilosamente, me imagino que estará en busca de alguna presa. Ahí se le ve. Nos comentan que en Navaluenga. ¿Dónde está Navaluenga? Me gustaría saber dónde está Navaluenga. Navaluenga, perdón. Teresa nos escribía. Y Aldeaquemada también nos manda unas imágenes preciosas de garzas imperiales. Sobre todo ahí entre iris, una foto preciosa. El Agro Roche. Roche, me imagino. En catalá. Y aquí le tenemos súper Parada. La gente que se esté incorporando ahora mismo, pues estará pensando a ver qué Cristo estamos viendo aquí. Pues aparte de los juncos de la laguna de agua dulce y el carrizo, hay una garza imperial escondida detrás de los juncos. Se le ve lo que es el arma que tiene, el pico. Ah, mira, desde Ávila, nos dicen que Navaluenga está en Ávila. Ya me puedes perdonar por no saber dónde está. Ávila, lugar chulo también, unas zonas increíbles, aparte del Gredos, sobre todo también, mira, no es que os tenga que invitar yo, ¿no? Pero os podéis acercar también hasta las lagunas del Oso, que son espectaculares, la fauna que tenéis allí, muy cerquita de la capital, ¿eh? A Vetorillo, pues también nos encantaría verlo, aunque aquí ese sí que es un fantasma que prácticamente casi ni lo vemos. Amiltxori se llama en euskera el avetorillo, y aquí escondida detrás de los juncos se puede atisbar la cabeza de esta preciosa... Ahora parece ser que ahora se le ve que sale, ahí está. Ahí está. Se le ve totalmente parada. Que de no ser porque la hemos visto, pues seguramente desde lejos, pues nadie diría que en ese lugar hay una garza imperial. Una garza imperial que acaba de llegar. Para los que acabáis de llegar también, pues para que veáis qué es lo que estamos viendo, porque los que estamos siguiéndolo, pues sabemos que ahí está la cabeza de la garza imperial. Garza imperial que no nos cría por estas zonas, pero que lo solemos ver en migración. Ojalá en un futuro, pues nos empiece a criar por aquí, pero... Y claro que la vamos a dejar, ya que se ha escondido totalmente entre los juncos y ahora mismo estará acechando pues alguna rana. Aldea Quemada, en el norte de Jaén. Perfecto. Así nos situamos. Y vamos a seguir con nuestro viaje. Luego nos acercaremos otra vez a ver si podemos verla. Pero bueno, hoy ya hemos tenido una sorpresa chulísima. Nos ha aparecido la garza imperial, la primera que hemos visto esta temporada. Y me voy a acercar un poco hacia donde hemos dejado, por si nos hemos dejado algún limícola como estos, que ahora mismo nos acercaremos. Y como veis, como hemos estado diciendo ya a la mañana, ese movimiento de la cola y ese pecho con ese pectoral que tiene, se tratan de andarríos grandes, un par de andarríos grandes que están patrullando también la orilla, pues en busca de invertebrados. Le tengo que dar la razón también a Teresa con lo que nos comenta de los fotógrafos que tenéis en Ávila. Y aquí os presento al andarríos grande, Kuliska iluna, euskeraz, Xibita, o Xibitona, perdón, no, creo que es Xibita, Xibita en catalán. Y no me acuerdo en galego, joder, siempre se me olvida en galego, pero creo que era algo de algún bilurico bailón. No, el bilurico bailón era el andarríos chico, creo. Y vamos a seguir con la ruta. También nos comentan que en Madrid hay muchas garzas imperiales. Un ave que mucha gente Del norte de Europa se acerca a contemplarla hasta estas zonas, ya que es un lujo poder verla para ellos. Aquí podéis ver un ánade rabudo, una hembra, que se ha acercado hasta la cámara. Biluriko alinegro. Gracias, axente. Voy a apuntar ahora mismo, si no se me va a olvidar. Menos mal que tenemos gente que nos aporta un montón de cosas. Vamos a acercarnos hasta el islote. Bueno, primero, ya que habíamos visto el ánade rabudo hembra, vamos a acercarnos hasta este macho. Un precioso macho junto a una focha. Que hoy a la mañana hemos visto uno que estaba bien cerca, que esta cabeza que se le ve marrón, tiene sus tonos metálicos y unas iridiscencias verdes. Precioso ánade rabudo macho que se está acercando a la cámara, por lo que podemos ver en detalle. Vamos a quitar el zoom. Y también voy a decir en euskera, zelan gaur arratsaldean lertxungorria ikusteko aukera izan dugun, gero saiatuko gara berriz ikusten, ez topatzen baldin badugu behintzat. Y ahora seguimos un poco con algunos conocidos nuestros que vamos a tener que, de aquí a que termine el confinamiento, si siguen por aquí, pues vamos a tener que ir pensando en algún nombre para todos estos, ya que aquí está la avoceta que nos saluda todos los días. Últimamente, durante una semana, esta avoceta que se ha parado aquí para pasar unos días. Un saludo también a Rex, hasta Madrid. Y aquí podéis ver esta avoceta y en la parte de atrás un pato cuchara hembra dándose ahora un bañito en un día verdaderamente, bueno, diría que caluroso. Tenemos 20 grados. Y aquí una cerceta también que se nos acerca también, disfrutando de un baño, ¿no? Y al fondo, desde nuestro micrófono, un zampullín común. Como siempre suelo decir, aquí las cosas que vemos, esto no es un zoológico, y las aves deciden ellas acercarse aquí y quedarse aquí, y cuando quieren se van. Nos gustaría contratarlas, pero eso sí, intentamos que este entorno les atraiga, les guste, para lo que gestionamos este lugar, estas lagunas, haciendo también atractivo para ellas, ¿no? Pues cuando podemos, por lo menos, gestionando la vegetación de los islotes, colocando posaderos que sean atractivos para ellas, tanto para rapaces como para otro tipo de aves. Mira, aquí un precioso macho de pato cuchara. Ahora se le ve a la hembra también parada. Y a la avoceta. Un pato cuchara con su ojo amarillo. Una pareja de patos cuchara y la avoceta. Y lo que decía, pues que aquí las aves que están son las que normalmente escogen este lugar porque se les hace atractivo, disponen de aguas libres para alimentarse, de zonas de islotes despejados para descansar, Juncales para esconderse también. Carrizales, como veis en la imagen, donde algunos de ellos crían, como los zampullines, los carriceros, las fochas, ánades reales, los porrones europeos, pero otras muchas que se acercan hasta aquí, pues a pasar una temporada. Algunos de vacaciones en invierno, como estos ánades rabudos, estas hembras de ánade rabudo, que pensamos que ya en pocas semanas, bueno, veis que el micrófono capta todos los sonidos, hasta de los abejorros, abejas, insectos que se acercan. Pues estas, por ejemplo, ánades rabudos hembras que pensamos que... Ay, perdón, que he dicho ánade rabudo. Me voy a parar un poquito. No. Es un ánade friso. Es un friso. Casi, casi se me ha colado. Son dos frisos, es una pareja de frisos. Porque les he visto el rojizo que tiene. El rojizo que tiene en el ala, y le he visto el planchón blanco que tiene hacia la parte de atrás, y casi casi me los he colado como ánades rabudos. Pero no, es una pareja de ánades frisos. Aquí está la hembra y este el macho. Preciosos. Sí que es un sitio ideal también para calamones, según nos dicen, pero estamos un poco muy al norte. Aunque ya os comenté el otro día también que el año pasado tuvimos un calamón invernando y es una pena que se nos fue. Pero que bueno, pero por lo menos pasó el invierno entre nosotros, tuvimos la oportunidad increíble de disfrutar de él, no solo nosotros y todo el mundo que se acercó hasta aquí, que prácticamente todos los días nos aparecía delante del centro. Y aquí otro amigo nuestro de cada día, voy a decir, el Ánade Silbón, ahate txistularia, egunero agertzen den ahate txistulari hau, el anexiulado, y the Widgeon en English. Se me suele olvidar decir los nombres en inglés, y sé que también hay gente que nos sigue desde Inglaterra y desde Holanda. Y este no sé seguro, pero tiene pinta también de un ánade friso. Tiene pinta, sí, es un ánade friso, creo. Gadwall en English eta iparratea en euskera, ane griset en catalá. A ver, el friso que nos viene del norte, como dice en euskera el nombre, Ipar, que es norte, atea, pato del norte. Nos preguntan, a ver, el parrulo chupón. El parrulo chupón, ¿cuál es? ¿El friso? Le pregunto a la gente. El xiulador, el asubiador, parece ser que es en galego. Y nos pregunta Pilare a ver si qué es un calamón. Pues os lo voy a enseñar en un salto. Aunque el otro día os enseñé también, pero bueno, pero aquí cada día somos gente nueva la que estamos, por lo que os voy a enseñar ahí el calamón que el año pasado por invierno estuvo entre nosotros. Ahí lo podéis ver. Un precioso calamón. Que además está este vídeo sacado desde la cámara que estoy manejando yo ahora en estos momentos. Esa cámara que está en el centro de la laguna. Un calamón que, bueno, sabemos que se están expandiendo desde zonas del Mediterráneo, desde el sur, se están expandiendo por la península. Incluso me comentaron que también parece ser que había llegado hasta Zaragoza, los calamones, por el Ebro, hacia arriba. Y este año, pues este año no, perdón, el año pasado en invierno tuvimos uno que prácticamente estuvo todo el invierno aquí entre nosotros. Eskerrik asko zuri, Pilare, bat egiteagatik. Muchas gracias, Pilare. Y seguiremos viendo estas anátidas que tienen toda la pinta, las más pequeñas que son cercetas y los ánades rabudos que algunos están una parejita en el agua. Y aquí podéis ver un macho con los trabajos de acondicionamiento de sus plumas. El parrulo chupón, muy bien. Parrulo chupón es el silbón. Vamos a terminar también falando galego. Ah, el párrulo asubiador. Vale. Es que estoy apuntando. Y seguimos con nuestra visita. Nos vamos a acercar al que conocemos como el islote de las espátulas. Bueno, y entre medio veis que entre todos los juncos pues hay un montón de cercetas Hay pequeños bandos de patos cucharas. Un macho con 3 hembras ahora mismo. Y por algunas aves que vemos, pero sabemos que hay muchísimas más escondidas entre los juncos y en las aguas de la laguna. Vamos a acercarnos, como todos los días, a saludar a estos cormoranes, que uno de ellos parece que tiene calor y se está refrigerando, como veis, haciendo pasar aire. Por su garganta. Es la manera que tienen las aves para poder refrigerarse, ¿no? Daros cuenta que los cormoranes pues son prácticamente negros, entonces el sol incide de lleno en ellos. Bueno, son prácticamente negros, menos en esta época que algunos ya están con plumaje nupcial, como este que está en primer plano, que tiene el plastón de plumas blanco en los laterales y en la cabeza. Un adulto, y en la parte posterior pues otro cormorán, pero en este caso joven, con todo el pecho blanco. Cuando digo joven, como suelo comentar, es un cormorán nacido el año pasado. Todavía es un cormorán que no tiene un año de edad, que habrá nacido pues en las colonias de cría que tienen desde el centro de Francia en adelante. Con esta cámara habéis visto, pues se ve de todo, de que también comen. Y ahora nos podemos acercar a visitar a otras compañeras de aquí, que tampoco las contratamos, pero están prácticamente todos los días del año, que son unas preciosas espátulas, que ahora además, con todas las greñas al viento, con toda esa melena o cresta, diríamos, aquí Pero si os fijáis, 3 de ellas sí que tienen cresta, pero esta que está a la izquierda, pues no. Hombre, nos enseñan también desde Navaluenga así. Nos enseñan un Ahí, ¿cómo se llama? Un joyuyo, creo que es, un pato joyuyo, que son aves introducidas junto al pato arlequín. Es muy similar, bueno, no es nada similar, pero es de la misma zona, creo que es de Asia, creo, si no me equivoco, luego tendré que mirarlo, pero creo que sí. Y bueno, me comentan también que a ver si puedo enseñar lo que es la cámara del comedero, y ahora mismo os enseño. Y ahí podemos ver un carbonero que está ahí en el tubo de cacahuetes y un par de verderones, ahora un tercero que ha llegado, alimentándose de la comida que todavía estamos colocando. Me pregunta también Melanie a ver si la bandada de espátulas que estuvo ayer se ha ido. Y sí, os tengo que decir que mira, ahora nos ha llegado un gorrión macho precioso al comedero. Gorriones que las poblaciones también van cayendo en picado en muchas zonas rurales y no tan rurales, y en ciudades de prácticamente toda Europa. Un comedero que también le da vidilla, donde podemos observar los pájaros pequeños que tan difícil son para poder verlos. Me preguntan también a ver si el cormorán que se veía antes, nos podemos acercar luego en un saltito. Es de la raza continental y yo diría que sí, solo que está en periodo reproductor, bueno, en periodo reproductor, en plumaje nupcial, plumaje nupcial, nos vamos a acercar, aquí está, sí. Y sí diría que es de la raza continental. Sí que hay algunas subespecies, lucidus y macrocanus y demás, que son con el pecho mucho más blanco, bueno, con el pecho blanco y tal, pero en esta sería de la subespecie la continental, sí. Nos comentan también a ver si hay garcetas grandes, y sí, sí que llega, cada vez más además. Antes era una especie muy rara aquí, pero actualmente, hace 2 días pudimos observar una. Y con estas espatulitas que hemos visto, no tantas como las de ayer, pero bueno, pero una maravilla. Voy a dar paso también a la retransmisión en euskera, de la que podéis seguir todos vosotros. Os prometo que diré también los nombres en castellano. Y bueno, se me ha olvidado comentar que aquí, sí, parece ser que hay una gaviota entre las espátulas. Nos comentan también que parece un... Nos preguntan a ver si podría ser un gorrión chillón, y no, que sepamos en esta zona no tenemos gorriones chillones. Creo que podría ser un gorrión común, macho, pero con los plumajes que tienen ahora están preciosos. Están preciosos. Un abrazo también hasta Folgueroles, en Barcelona. Y que tengáis buena tarde. Eta orain euskerazko saiora pasatuko naiz, baina lehenengo primero os voy a poner las imágenes del centro para que también lo conozcáis. Eta hementxe berriz ere, zuek guztiokin, Urdaibai Bird Centerretik, orain ibilbidetxoa euskeraz egiteko prest. Komentatzen digute ere hemendik, ea hau etxeratze agindu hau edo bukatzen dena, ea jarraituko dugun honelako ibilbide edo emanaldiekin. Eta, bueno, ba, ikusteko dago, lehenengo <laughs> bukatu beharra dago, eta behintzat etxeratze agindua dagoen bitartean, bai jarraituko dugula, ahal dugun neurrian behintzat. Egunen baten ere, ba, agian gauza berri batzuk entzuteko ere aukera izango duzue, pentsatzen gabiltza beste gauza batzutan ere, baina printzipioz etxeratze agindua jarraitzen duen bitartean, gu geu hemendik Urdaibai Bird Centerretik ahaleginduko gara egunero egunero goiz da arratsaldetan zuek guztiokin bat egiten, zuen etxeetara horrelako irudi batzuk iritsi arazteko. Y nada, comentaba que nos estaban comentando a ver si tenemos pensado seguir con estas retransmisiones locutadas de la marisma y de las aves. Y bueno, comentaros que ya lo miraremos, ya veremos. Pero que puede ser que sí, puede ser que sí, dependiendo de todo el trabajo que se nos acumule. <laughs> En principio, mientras dure el confinamiento, intentaremos estar aquí todos los días, mañana y tarde, para llegar con una ventanita a la naturaleza desde la reserva de la biosfera Urdaibai. Eta bueno, ikusten duzue gaur zer nolako eguraldia daukagun, eguraldi benetan polita, nahiz eta etxetatik disfrutatzeko ere, hego haizea, ontxe laino altotxo batzuk hasi dira edo ertainak agertzen, baina bero, esango genuke, 20 gradu eta eguzkitan benetan bero egiten izan du. Gaur ere, zuekin osteratxo egiteko prest, eta batzuk zuetariko batzuk seguruenik egon zarete lehen entzuten gaztelerazko ibilalditxoan, eta kasualitatez agertu zaigu lehenengo aldiz lertxungorri bat. Saiatuko naiz joaten agertu den lekura ea posible den, baina ez dut uste, ze oso zaila izaten da hegazti polit hori ikustia, baina ez da ezer kostatzen da. Eta ez ba. Lehen ikusteko aukera polita izan dugu. Baina orain, baina botatzen baldin baduzue atzerantza, gero lasai asko ikusi ez duzuen gero, aukera izango duzue disfrutatzeko hegazti polit horrena. Nik nahi baldin baduzue oraintxe momentuan erakutsiko dutzuedaz irudi batzuk. Ez da justo bera ikusi duguna, baina da beste momentu batzutan grabatutako lertxungorri baten irudiak berton. Eta gaur lehenengo aldiz, orain dela minutu gutxi, agertu zaigu horrela, oraintxe ikusten duzuen moduan irudietan grabatuta, baina zuzenean. Lertxun gorri bat, fijatu zaitezte zelako lepoa daukan, lehengo egunean lertxuntxo handi bat ikusten egon ginen, lepo itzelagaz ere, baina hemen gaur ikusitako lertxun gorria, Afrikan negua pasatu duen hegazti liluragarria, eta gaur lehenengoz sasoi honetarako ikusteko aukera izan duguna. Oso koloretsua lertxunen artean, lepo luzeenetarikoa daukana, eta lepo hori erabiltzen du, beste lertxunen moduan, bere armarik importantenarekin, mokoarekin, inguruan eta dauden batez ere igelak, arrainak, txori txikiak ere, Noski, ugaztun txikiak ere, xaguak eta horrelakoak harrapatzeko. Hortxe ikusten duzue ehiza momentu batetan, grabatuta dauden irudietan. Eta zerbait jan duen seinale. Bai, normalean anfibioak eta jaten ditu, asko. Ur gezatako karramarroak edo, kangrejoak ere. Gertatzen dana da, oin hemen dauden kangrejo bakarrak, kanpoko kangrejoak direla, amerikarrak, eta hemen ere tamalez sartuta daudenak. Oso hegazti benetan polita, hor irudietan ikusten duzuena, frenteze jartzen dena, edo aurrez aurre jartzen denean, leskekin eta guztiz kamuflatzen den hegaztia. Lertxun gorria. Afrika negua pasatu eta penintsulara hurbildu dena habia egiteko kontuekin. Hemendik, tamalez, ez digu habiarik egiten, baina migrazio guztietan ikusteko aukera izaten dugu. Batzutan gaur ikusi dugun moduan oso heldu politak, kolore gorrizka eta urdinekin, edo gris urdinska koloreekin, hor bideoan ikusten duzuen modukoa, eta beste batzutan gaztetxoak. Jarriko dizuet ere beste bideotxo bat, ikusi dezazuen beste irudi batzuk lertxun gorriarenak, eta nola kamuflatzen den eta nola gai dan geldi-geldi egoteko nahiz eta haize egon, burua geldi, nahiz eta inguruko guztia mugitzen egon. Eta lehen esan dudan moduan, sarritan gogoratzen digu Jurassic Park, eta ikusi baldin badituzue, dinosauruen estilokoa, Velociraptorren estilokoa, bere ibilerak, denak. Oso hegazti polita, beste irudiren bat ere erakutsiko dizuet, koloreak eta oso polita dauzkanak. Hortxe, plumaje itzelagaz, hainka luze luzeak, atzapar luzeak ere leskartean eta ibiltzeko, eta lumaje zoragarria daukan lertxun gorria. Hori, suertea izan dugu gaur, zuzen, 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 zuzenean ikusteko. Gero, badaezpada ere, berriz ere emango dut bueltatxo bat, eta saiatuko gara hori berau berdina ikusten. Orain momentuz, behintzat bideoekin konformatu beharko gara, eta hortxe joango naiz erakusten, kasu batzuetan helduak, eta orain gaztetxo bat, hor leskartean ikusten duzuen hori, ez hain koloretsua eta urtean bertan jaiotako lertxun bat, lertxun gorria. Ea beste irudirik aurkitzen dudan, nahiko nizuen bat erakutsi, baina orain momentuan, etortzen zaidanean erakutsiko dutzuet, eta orain jarraituko dugu gure ibilbidearekin, eta badaezpada, ikusten baldin badugu geldiunedatxo bat egingo dugu berakin. Hemen, atzo ere ikusi genituen kuliska ilunak. Atzo ikasi genuen, nola hegazti hauek, identifikatzeko, batez ere ikusten dizkiogun bai koloreak, ez da, baina batez ere zelako jokamoldea daukaten edo zelako portaera daukaten, ez da, eta hauek normalean buztanak gora eta behera mugitzen ibiltzen dira, buztanikaren moduan, gora eta behera etengabe, hortxe ikusten dituzue. Limikolan taldekoak, oso iparrean egiten duten habia, Andarríos Grande deitzen da gazteleraz. Biluriko alinegro galegos, eta ez banaiz erratzen, Xibita, Xibita bai, katalanez. Txat honen bitartez, gauza pila bat ikasten da. Besarkada handi bat ere Asturiasera arte, Lolari. Eta berak dino, Gugandik asko ikasten duela, baina egia esan guk ere zuengandik pilo bat ikasten dugu. Batez ere txatean parte hartzen duzuen guztiokin, eta nik gonbidatzen zaituztet txatean parte hartzera, eta zuek dauzkazuen esperientziak, zuek dauzkazuen bizipenak eta hegaztiekin eta baita ere guri trasladatzea, ezta? Eta lehen esan dudan moduan, gu geu, hemen ni neu behintzat orain lanean nago bertotik, nire etxe honetatik, Urdaibai Berrizenterretik, eta nire lankideak ere beraien etxeetatik lanean dabiltza, Urdaibaiko hegazti fauna jarraitzen, gainera, privilegiatuak edo esan genezake garala, ze aukera daukagu bakoitza biosfera reserbaren inguru desberdin batetan bizi gara, batzuk lankide batzuk itsasadarraren kanpoko aldean, kanala inguruan, Busturian, ni neu hemen bihotz bihotzian, Urdaibai Berzenterren, Gautegi Sarteagan, eta kontrolatzen dut apurtxo bat, Goi Padura, beste lankide kontrolatzen dute, itsasadarra, kanpoko aldea. Eta gero badago ere beste lankide batzuk barrualdean bizi diranak, mendirantza, Oizerantza, Muxikan, eta gu guztion artean egiten duguna da egunero, egunero, egunero hegaztien, momentuan dauden hegaztien argazki bat atera. Ez argazki bat, baina bueno, bai egoera, hegaztien egoera atera, eta hemengo zentsoekin, barrualdeko zentsoekin eta itsasadar kanpoaldeko zentsoekin jarraipen hori egin eta ikusi nola doan udaberriko migrazioa inguru honetan. Gero gauza importantea, ez bakarrik jakiteko zer dan pasatzen zaiguna hemendik, baita ere gero kontserbazio neurriak hartzeko orduan. Beraz, hemen Urdaibai Berzenterreko lan talde osoa topera lanean gure egunerokoan eramaten ditugun lerroekin bat egiten. Alde batetik ikerketa, gure zentsoak egiten, hegaztien behaketak egiten, egunero egunero egiten ditugunak, eta gero zuek ikusten duzuen moduan hor dauden plataforma batzutara, ornitora, ornito.eus plataformatara eta igoten ditugunak, jende guztiaren eskuragarri izateko. Baita ere jarraitzen dugu ahal den neurrian kontserbazio lanetan. Hemen Padurako landaredia mantentzen, kudeatzen, bai gu geu eta bai gure ardien bitartez, latxa arrazako ardiak dauzkagu, laguntzen digutenak Padura, belardi hauek horrela labur-laburrak izaten, hegaztientzako erakargarri egiteko, eta noski, dibulgazio lanetan ere, hementxe gaituzue. Adibidez, adibide honekin, zuen etxeetara arte saiatzen gara iristen egunero, egunero, goiz da arratsalde, zuek inguru honekin disfrutatu dezazuen, eta bide batez zerbait ikasteko aukera baduzu ere, ikasteko. Gure asmoa ez da, gure bisitariek, bai bisitari fisikoak hona etortzen direnak, edo zuek zeuek hor jarraitzen zaudetenak, ikasi ezazuen hegazti guztiei buruzko gauza guztiak. Hori inork ez daki, ni lehenengoa ez dakidana. Baina gure ideia da apur bat, gauzatxo batzukaz gelditu zaitezten, ez da? Zer dan migrazioa, zelako garrantzia daukaten holako inguruek hegaztientzako, eta idea bat egiteko eta ikusteko baita ere, ze nolako dibertsitatea daukagun gure inguruan, ez da? Eta etxeratze agindu honetan edo konfinamentu honetan ere, martxan eta gustora gainera. Hor, Botatzen dizkigute be bai argazki batzuk, argazki politak, Teresak bidaltzen dizkigunak, Avilatik, Nabaluengatik uste dut. Hor lertxunak, oso leku zoragarriak ere Avilan. Gomendatzen dizuet denori Avila ingurura ere osteratxo bat egitea amaitzen denean etxeratze hau. Arratsaldeon Xanperi ere, egunero jarraitzen digun lagun bat. Eta guk ere jarraituko dugu gure dibulgazio lan honekin. Hemen goazen ikustera txilinporta bat, kopeta zuri baten ondotik pasatzen, ur gezatan, eta hau ia prest-prest habiak egiteko. Hemendik gutxira hasiko dira uretan plataforma batzuk eratzen, lezkekin, belarrekin, eta plataforma horietan jarriko dituzte beraien arrautzak, eta hortxe aterako dituzte bere txitak. Uretako eta uretara adaptatutako hegazti bitxiak dira, txilinportak, eta sarritan gure mikrofonotik entzuten ditugunak. Orain puztuta dago, baina batzutan gorputza kuskurtzen du eta xup, urazpira sartzen da. Baina orain ematen du ez dala gose, beraz ez dauka zetan murgildu beharrik. Txilinporta polit bat. Gero entzuten baldin badugu, entzungo dugu eta esango dizue zein dan beran doinua. Bestela errezago agian ipiniko dizuet zuzenean. Horretxek ikusi berri dugun txilinportarenak, hemen atzean beste uretako hegazti bat, oso famatua gure inguruetan, errekatan ere ikusten dana, uroiloa. Hortxe, nahiz eta urruntxu dagoen, baina hortxe ikusten da uretako hegazti tipiko bat. Eta kopeta zuriekin batera eta hemen inguruan ibiltzen dena. Hor kopeta zuria kantuan atzetik. Jarraitu dagon. Hortxe fondoan entzun da, txilinporta, benetazkoa. Bueno, beste ere benetazkoa izan da, baina grabatutakoa. Eta, badaezpada, beste bueltatxo bat, ea lertxun gorria ikusten dugun, baina lertxun gorria orain momentuan uste dugu ezkutatuta dagoela. Badaezpada jarraituko dut hilada hau. Eta ez dugu ikusten, baina bueno, hurbildu gaitezen, beste lagun batzuk ikustera. Hemen basate bikotea. Lezken alboan ikusten dituzuen lezkak zelakoak diren. Hau dira lezkak edo kainoberak deitzen ditugunak hemen. Oso oso habitat polita. Gallineta edo urroiloa ikusi duguna galegoz, pita da igua, pita da uga, edo galiña de río. Euskeraz moduan, uroiloa. Axente, exactamente igual que en euskera, galiña de río, ur oiloa. Bueno, gallina de agua, diríamos. Ikusten duzue zelan gure lagunek ere laguntzen diguten beste hizkuntza batzuekin, galegoz eta katalanez batez ere. Eta hemen ate mokozabal bikote polit bat. Gaur gainera, bueno, migrazioaren aldetik oso egun polita izan da ere, ze hego ekialdetik eduki dugu haizea, eta haize horrek sarritan, hegaztiak eragiten duena izaten da hegazti asko gelditzea Kantauri kostaldean, hortxe, geldi, beste hobeak diren haize batzuk aurkitzeko, edo behintzat itxaroten, ze haize horrek sarritan itsasorantza eramaten ditu, kontinenterantza barik, eta hementxe sedimentatzen dira kostaldean, eta gaur ere, aukera hori ikusi dugu. Hemendik 4 kilometrotara, 5 kilometrotara, barrualdean ia ez zan migrazio zantzurik ikusten, batez ere hegazti txikiekin diot. Eta hemen aldiz, kostaldean, gaur goizean txioak egon dira pila bat, txinbo kaskabeltzak ere piloa, eta hegazti txikiak ugari geldituta, haize hobeagoen zain. Galdetzen digu Xanpek ere ia mokozabalen, eraztunak irakurtzeko aukerarik izan genuen, da ke ba justo, hau saioa amaitu genuenean hurbildu nintzen, baina dagoeneko ja, joan da, baziren joan da hemendik, eta ez nuen aukerarik izan, bakarrik daukat apuntatuta holan hanka solteren bat. Hemendik zuekin batera kameratik ikusi ahal izan genuena, baina ostera ezinezkoa izan zan ikustia. Arek beren bidea jarraitu zuten. Eta gu, gelditu ginen apurtxo bat. Kontrol hori hartu gabe. Baina, bueno, etorriko dira beste behin ere. Eta hemen irudietan ikusten dituzuena, hauek beste ate mota bat da, eta batez ere, holan igartzeko, hau iparratea da, lehen ere komentatu dizuet, Ana de Friso, Ane Griset, kataleraz, galegoz ez dakit, ea xentek laguntzen digun. Eta hemen ikusten duzuen nola hauek identifikatzeko normalean luma zuri batzuk izaten dituzte alboatan, hau emea, hor erdi erdian ikusten duzuen, eta hauxe arra. Oso hegazti polita. Saiatuko naz imagina batzuk edo irudi batzuk aurkitzen. Eta agian, ez hain koloretsuak beste hegazti batzuen moduan, baina beraien xarma daukatenak eta oso eleganteak ere. Eta hortxe erakutsiko dizuet batzuk hobeto ikusten dianak. Ar bat eta eme bat lotan. Hortxe, horrek ipar ahateak. Eta gaur gainera galdetzen digute ere beste lagun batek, ea enarak ikusten ditugun gaur, eta komentatu dizuet argazkiak ailegatu zaizkidala. Gaur atzo baino askoz ere gutxiago, baina hemendik aurrera ere nik uste dut hasiko direla sartzen, gaua hemen inguruan pasatzeko, baina hurbildu gaitezke normalean ikusten diren lekura, urrunetik ikusten baitira sarritan, eta gaur ez du pentsatzen aurreko egunetan bezain beste ikusiko ditugunik. Hurbilduko naiz hemen fondora begiratu, eta sarritan hementxe ikusten dira aurrera eta atzera hegaz. Gaur goizean batzuk bai ikusi ditugu, baina orain ikusten dugu ez daudela hainbeste. Parrulo zincento, oso ondo. Parrulo zincento, iparratea galegoz. Eskerrik asko, axenteri. Eta gaur enaren asuntoan ez dugu ikusten, baina bai bidali dizkit jenteak, gure lagun batzuk, argazki batzuk ere, adibidez, Igeldotik, baserri batetan, nola iritsi diren lehenengo enarak, eta eskertzekoa, handik aupada handi bat, Igeldora arte, Arantzari. Berak bidali bai dizkit, baserrietara ailegatu diren lehenengo enaren argazkiak. Eta mirubeltzek, be bai, hegaz, bueno, mirubeltzak hegaz zebiltzatela orduan, Igeldotik Donosti inguruan da hainbat hementxe, beste ahate, iparrate bat, arra, polita benetan. Lotan, egun hauetan gutxi ikusi dugun ahatea, baina neguan talde politak egoten dira, talde handiak egoten dira hemen. Hemen basatia. Kopeta zuria. Eta zertzeta talde bat. Ikusi, izugarria zelan batzutan, zelako kamuflajea daukaten emeek, eta hemen bikote bat dago erdi erdian, eta emea ia ia ikusi ere ez da egiten. Ikusten da hor ahate txistulari bat, zertzeta emea eta zertzeta arra, baina kasu honetan emea ia ia ikusi ere ez da egiten, ez bada hurbiltzen, hortxe dago. Eta hementxe ahate txistularia. Zertzetak esku batara, eta ahate mokoz, moko, ez, barkatu, ahate buztan luzea. Hortxe eme bat hegoa luzatzen, zertzeten inguruan eta beste ahate buztan luze batzuen inguruan. Emea hemen eta arra ezkerretara. Oso irudi lasaiak, hegaztiak lotan, edo behintzat atsedenean ikusten diranak. Salto egingo dugu, irlatik irlara. Egia esan gaur interneta apurtxo bat motel dabilela uste dut. Asko kostatzen baitzaio. Kargatzea txatari. Eta hortxe erakusten digu Teresak beran etxetik ikusten duena, zoragarria daukan bista, hor Abilako inguru zoragarri batetan. Eta beraz zu ere privilegiatua, Teresa. Es un privilegio, Teresa, que tengas esas vistas desde casa, vistas del río, donde seguramente también podrás observar un montón de aves. Seguruenik leku horietan, gainera nun eta Abilan, hegazti piloa egoten dira, han ere, eta leku zoragarrian bizi da behintzat Teresa. Hemen Mokozabalen irlatxo honetan. Mokozabala lasai asko lotan, lau, atzo 35 ikustera arte egon ginen, baina gaur lau ikusten dira gure. Egunetik egunera, noski, migrazioak, batez ere udaberrian gainera, pila bat aldatzen da. Eta orain hurbilduko gara. Kamera dagoen irlatxora, batez ere, ea hegaztirik dagoen eta gure lagun horiek egunero moduan, zuzen zuzenean eta gertu gertutik ikusten ditugun. Jo, ikusten duzue, bai, armiarma sare bat ere badaukala, nik uste dut amaraun bat. Eta hementxe hegazti batzuk hurbilduko gara. Egunen batetan kamera garbitzera joan beharko dugu ere, ze hortxe armiarmek ere bere lana egin dute. Hau zertzeta eme bat delakoa nago. Dotoria behintzat. Lasaitasuna transmititzen duten argazkiak dira hauek. Atzean txilinportak entzuten dira. Eta goazen zertzeta ar bat ikustera, ze uste dut lehen oraintxe ikusi dudala. Bai, eta hau gainera eguzkiak ematen polito ikusiko dan hegazti bat. Bere dizdira guztiak. A ber, enfokatzen duen. Hortxe. Orain hemen ikusten zaio antifaz hori urdina ikusten zaio, baina normalan berde kolorekoa ikusten da, segun eta eguzkiak nondik ematen dion. Eta hortxe lozorroan zertzeta polita. Jarraituko dugu. Eta noski, hau ere benetan polite, basatea. Batzutan, arruntak diranak eta, ez dugu hainbeste hain polito ikusten, baina benetan dirala eleganteak. Hemen basate bat, ea burua erakusten baldin badigu. Eta gaur eguzkiak ematen dien lekutik berde oi, urdina ikusten zaie, baina normalean berde ikusten zaien ahateak dira. Jarraituko dugu. Hemen bai, berde ikusten zaio honi. Eta gainera oso hurbil dago, beraz, detaile guztiak ikusiko dizkiogu. Beitu, esmeralda koloreko burua. Bea, benetan polita zelako dizdirak agertzen dituen basate honen buruko lumajiak. Hemendik komentatzen digute, atzoko mokozabalak norantza zijoazen. Eta mokozabalen kasuan, normalean orain, udaberrian, ateratzen dira Afrikako negu pasako lekuetatik, batez ere Senegal, Mauritania eta hortxe dauden itsasadar eta, bueno, delta handi horietatik eta mangladietatik gurutzatzen dute Afrika mendebaldetik, kostaldetik, penintsula osoa ere gurutzatzen dute Bueno, batzuk Doñanan ere gelditzen dira habia egiten, baina gehienak. Europa iparrerantz abiatzen dira, batez ere Baden Sea edo Baden itsasoko kostaldetara, Herbehereak, Alemania eta Dinamarkako kosta horretara, eta populaziorik handienak, mokozabalenak daude inguru horretan, batez ere Frisiar irlatan eta barruko beste itsasadar batzutan, Lauwersmeer, gero irlatan, Texel, Terschelling, Schiermonnikoog, oso irla politak eta famatuak mokozabalei dagokionez. Eta hori da normalen egiten duten bidea. Atzo egon zirenak hemen, bide horretan zehar, geldiuneratxo bat egin zuten inguru honetan, eta gero, etorri, zertxobait jan, atseden hartu, eta iparrerantz joan ziren. Orain, honen kasuan, itxaron, ontxe, gaina saiatuko naiz jartzen, a ber, a ber, a ber, segundo bat. Lertxun gorriaren kasuan, lertxun gorriak ere normalean Afrikan egiten dute negua pasatu, baina gero badaukate habia egiteko leku batzuk, ontxe erakutsiko dizuedaz irudietan, eta hortxe ikusten duzuez, lertxun gorrien habia lekuak. Penintsulan hainbat eta hainbat. Penintsulan gainera asko zabaldu den espezie bat da, normalean gainera lertxun gorriak leskadietan eta egiten du habia. Hezegunetan beti, eta Afrikan negua pasatzen egoten da, baina transsahariarra da, Saharatik beherako herrialdetan. Eta badaude inguru batzuk, adibidez Nilo ibaian hor ikusten da, urte guztian zehar daudenak, bai neguan eta bai udan. Baina batez ere neguan. Barkatu, neguan bakarrik, barkatu. Neguan, Nilo haranean eta Afrika transsahariarrean. Eta gero, beraien migrazio bideak, guk gaur ikusi duguna, seguruenik, Mauritania, Senegal, Mauritania inguru horretatik, Marokora gurutzatu, eta gero penintsulara gurutzatu, eta hortxe, Frantzia inguruko lekuren batera, edo hemen inguruko lekuren batera joango da habia egitera, ze hegoaldean ere egiten dute habia. Baina gero badaude beste lertxun batzuk eta beste hegazti batzuk ere Afrikan negua pasatzen dutenak eta gurea ez den beste ibilbide batzuk erabiltzen dituztenak, adibidez, Afrika ekialdetik, Nilo haranetik, gurutzatzen dute Turkiarantza, Turkiatik Greziarantza, edo Greziarantza berdin ere, eta iparreko lekuetara, hor ekialdeko habia lekuetara. Hori segun eta ze populaziokoa diren, hori da egiten dutena, lertxun go-, oi, bai, lertxun gorriek. Eta bide batez, lertxun gorriaren doinua entzutea nahi baduzu ere, ez, ez du. Hemen lertxun gorri bat, gaztetxo bat, eta lertxun gorri baten txita, benetan polita. Eta jarraituko dugu, a ber, beste hegaztirik hemendik ikusten dugu. Eta gero, ezpada beste bueltatxo bat emango dugu, lertxun gorria ikusten dugu. Bestelan, ikusi ez duzuenak, gaurko emanaldi honetan ikusi ez baldin baduzue lertxun gorria, nik uste dut, ez naiz fijatu zein izan dan minutu konkretua ikusi duguna, baina denbora luzetxo bat egon gara ikusten. Botatzen baldin baduzue atzerantza, emanaldi hau, gure zuzeneko kameran, posible izango duzue lertxun gorri hori ikustia. Bai, lehenengo euskarazko saioan ez dakit ikusi dugun da, ui, avozeta, gure avozeta lagun horri kasu egingo diogu, bai, hortxe. Lehen lasai lasai egon da, baina orain berriz ere hasi da jateko kontuetan, da garbiketan, da. Eta emango dugu osteratxo bat, egingo dugu lertxungorria ikusi dugun lekutik, ea berriz ere ikusteko aukera daukagu. Egingo dugu horrelako ibilbide txiki bat, berari gustatzen zaion lekutik, batez ere, gainera orain udaberrian hasi dira igelak ere bere negu pasatik ateratzen eta aktibatzen. Beraz, justo kasualitatez etortzen dira gainera. Koinziditzen dute, anfibio guztien aktibitatea hasten denarekin eta janaria, bilatzeko asmoz. Aunque jaten dute denetarik, Guk ikusita daukagu hemen lertxungorria, ez dakit grabatuta dagoen, baina lertxungorria baita ere ahatetxoa jaten. Baina, bueno, hori da gertatzen dana eta hori holan da. Baita ere saguak jaten, igelak noski, intsektuak, bueno, denetari jaten duen hegaztia, arrainak, aingirak. Baina, beraz, aste honetan ja, 4 lertxun mota ikusi ditugu. Lertxuntxo txikia, egunero ikusten duguna. Hortxe basatea atzean, kantari. Lertxun euskara, noski. Ah, ez, bost. Lertxuntxo itzaina. Lertxuntxo handia ere ikusi genuen herenegun. Eta lertxun gorria gaur lehenengoz ikusi duguna. Gero badakizue, bueno, ez dakit dakizue, baina bueno, komentatuko dizuet, nola kamera hau, osea, zuzeneko kamera 12 ordu eta grabatzen dagoela, eta atzera botatzeko aukera daukazu 12 ordutan, baina gero desagertu egiten da, baina gu egunotan hasi garana da saio hauek grabatzen eta YouTubera igotzen. Beraz, beste momentu batetan ere ikustea nahi baldin baduzue, hortxe ikustea daukazue. Hemen, ontxe momentuan, gaur ikusi ez ditugun murgilari arrunt bikote bat. Hortxe, arra eta emea, polita benetan, ur gezako urmaelian. Eta orain lertxungorrian arrastorik bapes. Baina, eta hori, komentatzen dago naizena, beraz, YouTubeen, gure kanalean, nahi baldin baduzue, edozein egunetan, sartu ahal zarete ikusteko. A ber, hemen galdetzen digute ea nola bereizi genitzaken espejuelo edo, ez dakit zelan deitzen den euskeraz, begiratuko dut espejuelo. Hor, hegoetan dauzkaten horrelako luma distiratsu batzuk dira espejueloa, eta nola desberdintzatzen diren ahateak, ba bai, komentatuko dutzuet, errez ganera. Adibidez, basateak, zuek gogoratu, erderazko izena gogoratzen baduzue behintzat, erakutsiko dutzuet, a ber, hementxe, segundo bat, hurbilduko naiz hegaztietara, daukagun material grafiko honetara, eta erakutsiko dutzuet, adibidez, a ber, argazki polit bat ikusten duguna, espejuelo hori ikusten baldin bazaio ahate bati, segundo bat, ze bai arrak eta bai emeak izaten dute, eta basateetan espejuelo hori edo luma horiek urdinak izaten dira, baina nabil bilatzen argazkiren bat, ea ikusten dan. A ber, bueno, hemen zerbait erakutsiko dizuet, baina ez da argazkirik onena ere. Hemen ikusten duzue basatea, eta basateak hortxe hegoan urdin distiratsua duen horrelako atal bat dauka. Baina beste argazkiren bat erakutsiko dizuet, hori ez da bape ona. Ez bakarrik arrak, arrak zein emeek izaten dute urdin hori. Saiatuko naiz, jo, hainbeste argazki dauzkagu basateanak. Baitxo, hemendik gutxira ikusiko ditugu horlan, batzuk ja badaude ahate kunekin edo ahatetxoekin. Honek ez daukate espejuelo urdinik, baina emeak bai. Emeak hemen atzean daukana, hementxe ikusten dana, hori urdina izaten da, baina sentitzen dut, baina ez dut holan argazki. Batzutan gertatzen zaigu, hegazti arruntenen argazki gutxi izaten ditugula eta hegazti holan arraroenak pilo bat. Eta pena da, hortxe okil berdea ere atzean, entzuten izan dana. Hemen oso argazki polite, baina ez zaio ikusten espejuela, baina zuek gogoratu. Basateak daukate urdina, gazteleraz Ana de Azulón deitzen zaio ere, eta suposatzen dut hori dela eta izango dela. A ber, hemen ikusten dugun, bai, bueno, behintzat honetan bai ikusiko duzue. Aurkitu dut argazki bat, basate ar bat, emea ere dago, bai, emeak ere, hemen ikusten duzue, emearen luma urdin metalizatu hauek eta noski arrarenak ere. Horregatik ez dakit izango da, baina azulon izena ematen zaio, eta gero buruak ere, normalean horrelako irideszentzia berde eta urdinak izaten ditu. Hori basateen kasuan. Orain, goazen adibidez lehen ikusi dugun beste ahate batera. Eta hurbilduko gara ipar ahatera. Ipar ahatea, a ber, argazki politen bat aurkitzen dudan. Argazki asko ditugu, baina gero nahi duguna aurkitzea, sarritan izaten da konplikatua. A ber, hemen ikusten dan, gaizki. Ni arakatzen nabil hemen zuen atzetik, baina a ber, katxiz la porra. Bai, hemen erakutsiko dizuet ahate, ipar ahate eme bat, eta fijatu zaitezte, kasu honetan luma horiek zuriak direla. Saiatuko naiz ikusten, a ber, ar bat aurkitzen dudan. Luma zuri horiekin eduki beharko dugu, Bai, hementxe, benetan politak. Beitu, bat, erakutsiko dizuet arra zein emea, bata bestearen alboan, eta ikusten duzue zelan iparrateak luma horiek zuri, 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 zuria dituen, eta hori da identifikatzeko oso metodo ona, baina batez ere emeetan. Emeak identifikatzeko orduan, espekulo horrenak oso oso baliogarria izaten da, edo arrak ere eklipsean daudenean, lumaje aldatzen daudenean da mudan daudenean. Saiatuko naiz hemen beste ar bat, eta hortxe espejuelo hori zuri-zuria. Benetan iparrateak oso diseinu polita daukaten ahateak dira. Orain pasatuko gara beste ahate mota batetara. Eta saiatuko gara bai. Oraintxe erakutsiko dizuet. A ber, aukera dagoen hemen ikusteko. Bueno, hemen ikusten duzue zertxeta bat, eta zertxetak izaten dute hemen ikusten da zertxobait berdea, ez da urdina, ez da zuria, berdea, berde metalizatu oso diseinu politeko hegaztia dira, baina erakutsiko dizuet berde hori, ze badaukagu aterata luma berde goreri. Hauxe da zertzetak agertzen duten kolorea. Benetan polite. A ber, aurkitzen dudan beste bat, ze emeak ere izaten dute. Ez, Ane Zertzetak lurra egin zuen egun batetan, baina hori Zertzeten kasuan, hortxe, berdea. Goazen ikustera beste bat. Abate txistularia. Txistularien kasuan baita ere zuria izaten da. A ber, itxaron, eh? Aurkituko dugu abate txistulariren bat. Ez ba, oin ez dut aurkitzen holan argazki agate txistulari batena. Bueno, bai, hementxe urrunetik ikusten dira agate txistulariak eta hemen dago har bat, eta hortxe ikusten zaio zuria, hegal hegazkina bat, baina guztiz desberdina dira itxuraz beste batekin, eta hori gutxi gora behera horrek espejuelo edo luma horiek begiratuta, ezta? Oin hurbilduko naiz bera. Eta kamerarekin enfokatzen dudana, ba bai, nahi baduzue ikusi, ze hemen batzutan ahal da ikusi. Eta zertzetak adibidez, ba bai, oso politak, ez dakit ikusiko aukera izango dugun. Baina basate bat ikusten baldin badugu hurbil, lehen hemen egon dira batzuk, baina kasualitatez hemen lo dagoenak eskutuan dauzka luma horiek. Burua eta bai, baina espejuelo horiek ez zaio ikusten. A ber, hemendik. A ber, honi ikusten baldin bazaio. Gaur, gainera, basateak etorri zaizkiguna, honi ere ez zaio ikusten. Txantxan zertzetari agian bai. A ber. Ez? Eta badirudi mikrofonoan alboan moskito bat ere badabilela. Ez, a ber. Oh, eta orain musika entzuten dugu. Mikrofonotik. Sarritan, arratsaldeko 8:00, konektatzen baldin baduzue zuzeneko kamera hau, lehenengo txaloak entzuten dira, hemen ere, herri honetan, beste herri guztietan moduan, nahiz eta baserrietatik eta izan, txaloak eta ematen dira. Sanitario guztien omenez eta jende guztiaren omenez, eta hementxe espejuelo hori, baina basatean kasuan, urdina. Eta gero musikan, osea, txaloen ostean, hemen ere, gaude batzuk, musika joten dugunak, batzuk trikitrixa, beste batzuk, gitarra, taldeak ere badagoz, eta bakoitzak beren baserrietatik eta musika apur batekin alaitzen du, arratsaldeko 8:00 aurrera. Beraz, zuzeneko kamera honek hegaztiak ikustetik aparte, hainbesterako ematen du. Galdetzen didate nolakoa zen Padura ni txikia nintzenean, Hemen ikusten dituzuen leku guztiak, polderrak ziren, belardiak, ganadurantzako erabiltzen zirenak, belarra ateratzeko. Baina orain guztiz guztiz aldatuta daude. Garai batetan abandonatu ziran, eta itsasoak berriz ere irabazi zuen berari kendutakoa. Baina hori beste egun batetan azalduko dizuet. Beraz, nik orain gia, gero arte esango dizuet. Bueno, gero arte, bihar arte esango dizuet. Eta bihar beste ibilbidetxo bat, goizeko 11etan, igandez, hemen Urdaibai Birzentrretik. Beraz, gelditzen den arratsalde on bat izan daizuela, eta bihar arte esango dizuet. A ber. Ze temperatura dagoen Oruetakoa, ba beitu, gaur egon gara begiratzen, eta 12, 13 gradu. 13 gradu izan dira. Bai, baina batzuetan aldaketak egoten dira, ze gaur goizean, horrelako lehia egon da, erdi izoztuta egon dira belardiak eta seguruenik askoz ere beherago egon da. Ni neu behintzat ez nintzake sartuko. Oin, animatzen bazarete, ba bueno. Etxeratze agindua bukatzen denean, nik gonbidatzen zaituztet etortzen. Hala ba, beraz, bueno, arratsalde ona izan daizuela, eta bihar arte danori.